Bueno, balantzea izilibike oinarte oso ona, ze induz bai salidak, indu zelanda 50 urteko martxa fundazionala, da hortaz baskari popular bat, proiezio espeziala, Juan Josan Sebastian auki gendun, eta hilero salidak oinarte. Da gero falta dana izango da beste emetik urte amaizera gailatzen dana. Ekintzak daukuz berezizek bi izango ziren asteburukue urtero egiten dune, hori Picos de Europara egiten du salida bat, uztailean izango da, 9 da 10, eta beste berezi 50 urte ospatzeko da Granadaldia Sierra Nevada. Hor izango da irailean 2tik 6, 4 egun Sierra Nevada. Bueno, oain arte indana balorian jartzen dugu guk, hori lehenbailen, eta lehenik eta behin, azkenian 50 urte hauen ostian, gauza asko egin die, ez dugu ezebez aldatuko goitik bera, mantenidu ingoa oain arte indan moduan, baina bai gure dugu betidanik urterak izan dira umieekin eta, baina aspaldi xan, gero eta gutxiago hurbiltzen die mendita aldeaekin batera. Orduan, guraso elkartearekin lanian eta holan, hori. Gero, ze berrikuntza edo, herrixan be, gure da itxia bulder txikitxo bat, eskalada apur bat sustatzeko be bai, eta umei eskaintzeko beste kirol mota bat, agian gaur arte, otxandixon ezin zana egin, ez? Udaletziak ingo dau bulder hori, eta gure intentzioa da ikastaro batzuk emotia eta bultzatzia jendea bertara. Eta gero betiko linea mantenidutea oso ondo egon bai da baina arte. Ez, ideia ez da geldi egotia, ez. Mendira urtetzia da asuntua. Gero BTT gu bizi garen paraje hontan, erresa da mendira urtetia eta mendikirolak itxia. Eta horretan diardu. Animetia parte hartzera eitzen dien ekintzetara eta salidetara. Azken finean, erresa dala bakoitza bere kabuz jutia, baina taldean juten garenean beste gauza batzuk bai bultzatu itzen die. Dala lankidetza eta herri giroa bultzatzen da bai. Eta, danon artean momentu oso onak bazetan die. Mesue izin biko dau, oinarte moruen parte hartu daizela ibili dezen guztizai, da aldan aurri zen, gure daunen guztizek inbitaute dauzela gugaz etortzen da ondo pasatzen, klaro. Mendiko salida da ekintza guztizeta.